ongi etorri, Arantzazura, bai hemen bertan zaudetenoi, baita Segure Irratia eta YouTubeen bidez presente egiten ari zaretenoi. Jesus bizirik dago eta gure artean ari da. Paskoan gaude, eta inork ezingo digu pozorik kendu. Kristauok Eukaristia ospatzen dugu, eta bertan Jesusek indarra ematen dio elkarteari. Mundura irtetera dituz. Zutitu gaitezen eta eman diezaiogun hasiera Eukaristiari kantuz. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jainkoa baitu gaur Kristo piztu, Aleluia. bere indarrez piztuko gaitu. Aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Gure gandago, Gure gorputza baitu egoitza, aleluia. orain berekin gaitu bategi. Aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Gure gandago, Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Zenideo, biziaren jainkoa eriotzaren lokarriak etenez Jesu Kristu berpiztu duena bego zuekin. Da zure espirituarekin. Jauna bizi da eta bere bizia guregan bizi du. Bera bidera ateratzen zaigu. Bere hitzaz gure barrena sutzen digu eta bere doainez berritu egiten gaitu. Hasteko berri dezagun gure bazko sinesmena bataioko uretan. Bazkoako iturburutik datozen uronak dira. Bazkoak isalbamen betez, ibaika datoz herrira. Bataioko ponte maitetik askatzaile datozurak, erabat berrituko gaitu urauen espiritua. Salva.
dakigula jainko guztiz ona, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Kanta dezaiogu, bazko poza egin eta eman digun jainkoari. Kanta dezagun gogoz bere aintza. Eserita. Aintza zeruetan jangoikoari. Aintza zure gauna, da eskerrak zuri. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, hainamdita eder zaitugulako, gorazun bedeinkatua gorespen zuri auspezagur eskerra zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Aintza zure gauna, da eskerrak zuri. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aintza zure gauna, da eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Aintza zure gauna, da eskerrak zuri. Egin dezagun otoitz. Jainko aita ona, poztu dadila beti, bizi berritu eta gaztetu duzu zure herria. Egizu, zure seme alaba ordeko izatea berreskuratu izanaz pozturik, usterik sendoenaz itxaro dezagula piztuera eguna. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen testigantza aberasgarria dugu gaur senide modura bizi ahal izateko. Jesus fedez onartzeak egiazko bizia ematen digu. Pedrok Jesus eta hitz egiten die bere lagune. Pedro dirige la palabra a sus compañeros y les habla de Jesús Nazareno, que será ya para siempre el centro de la predicación de la Iglesia. Escuchemos. Apostoluen eginak liburutik. Pentekoste egunean Pedrok 11 apostoluen artean zutik, ahotsa altzatuz honela hitz egin zuen.
Juduok eta Jerusalemen bizi zareten guztiok, entzun arretaz nire hitzak. Denok dakizuenez, zuen aurrean sinesgarri egin zuen Jainkoak Nazareteko Jesus. Haren bidez egintza ahaltzuak, mirariak eta ezaugarriak eginez. Jainkoak zuen eskura eman, zuen bere asmoaren eta aurrez hartutako erabakiaren arabera. Eta zuek hil egin zenuten, sinisgabeen eskuz gurutzean josiz. Baina Jainkoak piztu egin zuen. Heriotzaren lokarrietatik askatuz, herioak ezin baizuen ura bere menpean eduki. Izan ere, hau dio Davide hartaz. Begi aurrean ikusten nuen beti jauna, eskuinean dudala ez naiteke dardara. Horregatik alai dut bihotza, pozik mingaina, eta nire gorputzak ere itxaropenean du atzeden. Ez baituzu nire bizia erioleizera egotziko, ez da ere zeure fededuna hilobian ustetzen utziko. Bizirako bidea erakutziko didazu, alaitasunez beteko nauzu zeure aurrean. Senideok, ustazue argi eta garbi esaten gure aita David hitzela eta ogiratua zutela. Haren hilobia geure artean dugu gaurdaino, baina profeta zen eta bazekien Jainkoak zin eginez agindu ziola. Haren odoleko bat eseriko zela beraren tronuan. Beraz, aurrez ikusi zuen Mesias piztuko zela, eta honetaz mintzo zen hau esatean. Haren bizia ez zuela erioleizera egotziko, eta ez zela haren gorputza hilobian ustelduko. Jesus hori piztu egin du Jainkoak, eta gu guztiok gara horren testigu. Jainkoak bere eskuinaldera altzatu duelarik, agindutako Espiritu Santua hartu du aitaren gandik, eta guri isuri. Hauxe da zuek ikusten eta entzuten ari zaretela. Jaunak esana, Eskerrak zuk erakutsi jauna niri, bizira doan bide hori. Gordenazazu Janko zugan bainaiz babesten, honela diotsat jaunari, zuzaitut nere jauna, ez dut honik zugabe. Jauna zeu zaitut neure ondarea, neure kopa, zure esku dago nire zoria. Bedeinkatzen dut jauna, aholku baitit ematen. Gau ez ere berak du nire barruak ezten. Begi aurrean dut jauna etengabe. Bera eskuinean dudala
ez naiteke dardara. Zugerako jauna niri, bizira doan bide hori. Jesus fedez onartzeak egiazko bizia ematen digu. Eta honek guztia aldatzen du Kristau elkartearen barruko bizimoduan. El apóstol nos llama a tomarnos en serio la propia vida, pues hemos renacido con Cristo. Escuchemos. San Pedro apostoluaren lehenengo gutunetik. Senide maiteok, bakoitza bere egintzen arabera, bere izkeriarik gabe, epaitzen duenari, aita deitzen diozuen ez gero, joka ezazue begirunez munduko erbeste aldian bizi zareten bitartean. Badakizue zeuren gurasoen gandik hartutako biziera zentzugabetik askatuak izan zaretela. Ez gauza ustelkorrez, urrez, naizilarrez, baizik eta bildozgarbi eta akasgabe bezala. Zuen alde bere burua eskaini duen Kristoren odol baliotzuaz. Mundua mundu izan aurretik zegoen Kristo jainkoaren asmoan eta azken garai hauetan agertu da zuen onerako. Eta zuek haren bidez sinisten duzue, hilen artetik piztu eta aintzat bete zuen jainkoagan. Horrela, zeuen sinismena eta itxaropena jainkoagan jarria duzue. Jaunak esana, Eskerrak askotan entzundako pasartea dugu evangelioan entzungo duguna. Emausko ikasleek egiten duten ibilbidea da, guk ere fedean egin beharreko bidea. Entzun dezagun bihotza irekita. Zutik, kanta dezagun aleluia. Agerrez ezkiguzu liburu santuak, zutu gure bihotzak, hitz egiten diguzunean. Alleluia.
Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Egun hartan bertan, asteko lehen egunean, Jesusen bi ikasle Emaus izeneko herrixka batera zihoazen, Jerusalemendik 11 kilometrora. Jerusalemen gertaturiko guztiez mintzo ziren elkarrekin, eta hizketan eta eztabaidan ari zirela, Jesus berbera hurbildu zitzaien eta haiekin zioan. Haien begiak ordea itsu zeuden eta ez zuten ezagutu. Jesusek esan zien, zertaz diharduzue hizketan bidean elkarrekin. Haiek gelditu egin ziren, aurpegi ilun eta bietako batek Kleofas zeritzanak erantzun zion. Zu izango zara Jerusalemen egun hauetan gertatu dena jakinez duen kanpotar bakarra. Jesusek galdetu zien, zer gertatu da ba? Haiek erantzun zioten, Nazareteko Jesusi gertatua. Profeta ahalsua zen, egitez eta hitzez jainkoaren eta herri guztiaren aurrean. Baina gure apaizburuek eta agintariek heriotzara kondenatu dute eta gurutzean josi. Guk uste genuen hark askatuko zuela Israel, baina bada 3 egun hori gertatu dela. Egia da gure arteko emakume batzuek harritsurik utzi gaituztela. Goizean goiz joan dira hilobira eta ez omen dute gorpua aurkitu. Gainera, Jesus bizi dela esan dieten aingeruak agertu zaizkiela esanez etorri zaizkigu. Gutar batzuk ere izan dira hilobian eta emakumeek esan bezala aurkitu dute. Baina bera ez dute ikusi. Orduan, Jesusek esan zien, bai zentzugabeak zaretela, bai motelak profetek esana sinesteko. Ez altzuen bada Mesiasek hori guztia sufritu behar bere aintzan sartzeko, eta Moisesengandik hasi eta profetaz profeta liburu santuek hari buruz zioten guztia azaldu zien. Zioazen herrixkara hurbildu zirenean, Jesusek aurrera jarraitzeko keinua egin zuen. Baina haiek arren eta arren eskatu zioten, geldi zaitez gurekin. Berandu baita eta iluna gainean dugu. Eta herrian sartu zen haiekin gelditzeko. Haiekin mahaian zegoela, Jesusek ogia harturik bedeinkapen otoitza esan, zatitu eta eman zien. Orduan begiak ireki zitzaizkien eta ezagutu zuten, baina Jesus desagertu egin zitzaien. Haiek elkarri esan zioten, ez algenuen bihotza sutan bidean hitz egiten zigunean eta liburu santuak azaltzen zizkigunean, eta berehala altxatu eta Jerusalemera itzuli ziren. Han 11 eta hauen lagunak bildurik aurkitu zituzten, hau ziotela, piztu da jauna egiaz eta Simoni agertu zaio. Bi ikasleek bidean gertatua kontatu zieten eta nola ezagutu zuten ogia zatitzean. Jaunak esana, Ezkerrak zorila, Aleluia,
Arantzazu zale maiteok. Igandez igande Jesusi berri ikasten goaz. Gaurko evangelioak Emausko bi ikasleen estampa esanguratsua ekarri digu. Jesusen piztuera aitortzeko bide da. Jesus gure bide lagun, zure, nire. Bi urratsen artean gertatzen da guztia. Etsipen eta frustrazio egoera batetik, Jesus piztu dela, biziri dagoela aitortzera igaro dira bi ikasleak. Lehenengo urratsa Jerusalendik Emauserako bidea da. Bi ikasleak burumakurdoaz Jesusen heriotzagatik, agintariek hildute bekatari haundi bezala, bi ikasleentzat aldiz bere maisua zen, harena jarria zuten uste osoa. Triste doaz, etxita, badu 3 egun hil zutela, akabo, ametsa zen. Ez dago zer eginik. Jerusalengo Jesusen elkartea utzi eta etxerako bidea hartu dute. Bigarren urratsa, Emausetik Jerusalen bera bueltatzea da. Itzulera hau gauaz, pozpozik, bihotzasutan, lasterka egiten dute. Jesusen elkartera itzuli dira, 11 apostoloak eta lagunak bilduta dauden etxera. Guztiek fede aitormen bera dute, piztu da jauna egiaz. Bi urrats hauen artean zerbait gertatu da. Jesus berpiztuaren presentzia bizi izan dute. Bidea jada gustura sentitu dira bidaiari arrotzaren konpainian. Jesusi gertatua liburu santuen bidez argitu baitie. Bidea egin ahala bihotza berotu zaiela sentitu dute. Eta Jesus maisuari gertatua beste ikuspegi batetik berrirakurtzen ari direla, baita beraiek bizi zuten unea ere. Emausko bi ikasleak ondo sentitzen dira bide lagunarekin, eta beraien etxean gelditzea eskatzen diote. Geldi zaitez gurekin, berandu da, eta iluna gainean dugu. Estampa honetan bilduta daukagu mezatan bizi duguna, nolabait esateko. Bi ikasle hauek kezka handien artean Jesus bere maisua zizketan jarraitzen dute. Gauza ederra, bera dute gogoan, hainbeste espero zuten harengandik. Etxita badare, berarekin dira. Gu ere mezatan Jesusekin gogoratzen gara, bere bizitza dugu pentsagai. Gu ere kezkatuak ibil gaitezke, doi bat etxituak, gure inguruan, eliza elkartean, munduan ikusten duguna ikusita. Guk uste genuen, baina ez. Bizitzako gertaerek bihotza estutzen ahal digute etxipenak hartzera inokoan. Mezatan Jesus dator, gure bide lagun. Bere hitzez argitu nahi gaitu, eta bere adiskidetasunaz bihotza berotu. Geldi zaitez gurekin, iluna da. Eta ogia bedeinkatu, zatitu, eta banatzean, ikasleaiei bezala, begiak zabatzen zaizkigu guri ere. Eta deskurritzen dugu, jainkoa eta gure gurutze guztiak baino handiagoa dela. Gure muga eta utxegite eta bizipen guztietan alboan dugula bide lagun. On, zuzen, egia eta ederra den guztien aldeko minak erditze baten pareko direla, munduan sortuz zentzua eta itxaropena
esperantza. Kristau fedeak ez ditu nahazten jainkoa eta bizitzako gertaerak. Hartu nire gurutzia esan zigun beste behin Jesusek, eta ikasi nire gandik gozoa eta bihotz-apal bainaiz. Eta aurkituko duzue bizitzarako atsedena. Gure salbamen historia hola doa. Une batzuetan etxipenak hartuko gaitu, bestetan itxaropenak argituko du gure zerua. Bakardadia biziko dugu edota elkartasunean poztuko gara. Noiz nola desengainua edota gogo bizia, baina Jesus beti izango dugu bide lagun. Jesus piztuak argitu zuen Emausko bi ikasleaien gau iluna, eta etxipenetik atera zituen bihotza sutan zutela. Jerusalemera itzuli ziren, Jesusen beste ikaslekin elkartu, eta beraien esperientziaren berri eman zien, elkarrekin bidea egiteko. Guk ere, ardezagun Jesus, bizitzako bide lagun. Bere hitzak argi dezala gure ingurua, eta bere adiskidetasuna bihotz berotu gaitzala. Izan gaitezen bere testigu arai eta bihoztunak. Jesus bizi da, gurekin dago. Jesus gure bide lagun dabil. Egin dezagun elkarrekin fedearen aitortza. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerolurren egilea? Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Berkinagandik jaioa, oinazetan hila eta opiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten du jauna, Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten du jauna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Emausko ikasleaiek bezala, eskadezaiogun jaun berpiztuari geldi dadila gurekin. Geldi dadila Elizan, geldi dadila gure munduan. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Otoitz egin dezagun jaunaren bila ibili bai, baina aurkitzen ez dutenen alde. Jesu Kristoren evangelioan
bizitzarako bidea aurki dezaten. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Otoitz egin dezagun gizon eta emakume behartsuenen alde. Gerra egiten dutenen alde eta batez ere gerra sufritzen dutenen alde. Behar duten laguntza eta solidaritza aurki ditzaten. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Gogoan izan ditzagun Pasko garaian lehenengo aldiz Eukaristia ospatuko duten aurrak. Gure laguntzaz eta testigantzaz, Jesu Kristorengan beren ibilbiderako gidaria topa dezaten. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Otoitz egigun geure elkarte honen alde eta ospaketa honetan gauden guztion alde. Gure eguneroko bizitzan Jesu Kristo bide lagun senti dezagun. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Jauna, zaude gurekin, eta argi gaitzazu, Eukaristia honetan, eta gure eguneroko bizitzan, zure presentzia suma dezagula. Zu baizaitugu bidelagun, zu berpizturik gure argi gizaldi eta gizaldietan. Amen. Cristo berbiztuaren berria diot kantuz, pozik aldarrikatuz, bizi dela Cristo. Cristo berbiztuaren presentzia, presente biziko. Cristo berbiztuaren presentziak ospatuz, gozatzen naiz aitortuz, bizi dela Cristo. Cristo berbiztuaren presentzia, presente biziko. Geure erruen zauriz, hiliko biratua, aitortzen dut piztua, bizi dela Cristo. Cristo berbiztuaren presentzia, presente biziko, alleluia. Ereindako aletik landarea sortu da, lehen zena berritu da, bizi dela Cristo. Cristo
Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren opari hau jainkoari eskaintzerakoan. Onartu, aita, zure Elizak oskarioz ekarritako eskaintzak, eta horrelako poza eman diozunez gero, emaiozu fruitutzat betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna gauzatzatu, eskerra jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Zu jauna hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskaini izan den aldi honetan. Honen bitartez jaiotzen dira argiaren seme-alabak betiko bizirako, eta zabaltzen zaizkie fededunei zeruko erreinuko ateak. Gure eriotza desegine izan da haren eriotza, eta haren piztueran gu guztiok piztu gara. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure intzaren gorespena kantatzen. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzeraziko ala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalonduan kalitza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kalitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ineta Kristus zera dagoela, zu berriz etorri arte, hautekoa berriro da. Horregatik aita, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalitza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez,
aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, Jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik Jesu Kristo gure Jauna piztu zeneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu baitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean izango goan, aita, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren Ama Mariarekin, are senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Klara Santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskiri izan dire santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarana, santu izan bedi zure izena, etorre izure reguma, egiten izure naia, zerua bezala Atera gaitzatzu Jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zain gaudela. Jesu Kristo gure Jauna, pekatua eta heriotza garaitu dituzuna. Piztu zinenean, apostoluen artean agertu, tapake agurra egin zenien. Begira zeure Elizaren sinismenari eta zure gogoaren bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Emaiogun bakea elkarri. Jangoiko baren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoiko baren bildotza,
bekatua. Jangoikoaren bildosa, zuk kentzen duzu munduko bekatua. Eman duzu bakea. Ogia zatitzean ezagutu zuten. Zorionekoak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nire etxean sartzeko, baina esatzuiz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza eta odola. Amen. Kanta dezagun denok. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, ilunina, zertaz mintzo zineten bihotz-ilun, ibili zola bihotz-ilun. Ara Jerusalenen ere gertun, Jesus hil dela ere negun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, ilunina, gurekin egon, Utarteko jendeak bizi dela, omen dabiltza bizi dela. Gizon zentugabeak zein epela, zuen bihotza zein epela. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, ilunina, gurekin egon, Emausko bidean bihotzazu, ezote ginen bihotzazu. Jesus mintzo zenean, aindo batzu, ari ginauden, aindo batzu. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, ilunina, gurekin
Egin dezagun otoitz. Begira bihotzone zaita ona, zeure herriari, eta beti ereko biziaren sakramentuetan eraberritu duzunez. Egizu, iritsi dadila, aintzaz beteko den haragiaren piztuera ilezkorrera. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Iritsi gara Eukaristiaren amaierara. Hemen ospagatutakoak, hemen gertatutakoak, entzun, esan eta jasotakoa izan dadila aste osorako elikagai, fedean eta maitasunean. Izan bihotz eta nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. beren kazaitzatela jainko guztizona, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea, Eskerra, ja